eta ongi etorri gaurko aurkezpen ekitaldi honetara. Eskerrik asko, hurbildu zeaten herritarrak eta baita ere medioetatik kazetari etorri zeaten guztioi. Gaur gure ustez ekimen polit baten berri ematera goaz, Usurbil kale irekiak izena duen egitasmoa. Nik konstatazio bat egitetik hasiko naiz, Usurbil beste hainbat eta hainbat herri bezala autoaren mugikortasunaren inguruan eraikitako herria da. Hori uste begibistan dagoela, egunero hemen kalean ibiltzen gehanok, egunero ikusten dugu hori. 60-70ko hamarkadetan hasita, garai hartako hirigintza hazkunde handi horretan ja markatu zen kotxea ardatz hartuko zuen herri eredu bat, eta arrezkero ere egin diren hirigintza proiektuetan bide beretik segi dugu. Hori horrela, gaur egunean esan dezakegu Usurbilen kotxeak duela lehentasuna, eta segurazko pertsonak edo pertsonen beharrak bigarren mailan geratu direla. Nolabait esateko, mugikortasun azkar edo presakakoa gailendu zaio mugikortasun lasai, patxadatsu, pausatuari. Eta gure ustez, horren nolabaiteko hausnarketa bat behar du, horrek berrantolaketa baten beharra eskatzen du, eta nolabaite pertsonen beharrak ere jarri behar ditugu hor lehen planoan. Asmo horrekin ekin diogu prozesu honi, prozesu ireki bat izango da, espero dugun herritarrak, herri eragileek, udaleko ordezkariek guztiek hartuko duten parte, eta neurri batean hortik ateratzen den proposamena izango da herri proposamen bat. Herri honek bere burua antolatzeko diseinatuko duen proposamena. Sekulako garrantzia dauka guretzat, izan ere gaur Usurbilen etxe bizitzak errepidez inguratuta ezagutzen ditugu, eta egun nahi duguna da Usurbilen pertsonak, oinezkoak, oinez ibiltzen direnak eta bizikletan ibiltzen direnak izatea hirigintza jasangarriago baten testuinguruan benetan ardatz izango direnak. Beraz, hori esan da, hitza pasako diote saioari, saioa da prozesu hau gidatuko duen pertsonetako bat, eta berak azalduko dizkigu prozesuaren nondik nolakoak. Bueno, egunon, dan hori, Xabierrek esan dabe moduen saioa naz, arkitektue eta Urakbide taldeko teknikari ze. Guk lan honen helburu edo egingo duguna izango da Usurbilgo espazio publikoe berrantolatuko dauen plan zuzentzaile bat garatzie. Holan esan da, emon leike berba potoluek, hitz komplikauek diezela, baina azken finean esan leike dela eraikinen artien gelditzen dan kale, txoko, plaza guztizek antolatzie, eta irudi integral bat lortzie zelako Usurbil edo zelako herri bat nahi dugun, ezta? Xabierrek azaldu dabe moduen, Usurbil kale irekiak deitu dotzegu prozesu honi, eta izen horren zergaiti azalduko dutzu eta porra, ze uste dugu benetan garrantzitsu dela, ezta? Azken urtietan, edo oinarte behintzet, erabaki guniek udal buleguetan, udal teknikari eta politikoen esku egon die, baina guk uste dugu garrantzitsu dela espazio publikoek erabilera kolektibo badeko neurri izen, erabakiak kolektiboki hartzie bebai, ez? Horregaiti diseinatu dugu Usurbil kale irekiak prozesu hau, eta prozesu hau banatzen da 3 ataletan. Lehenengo eta behin aukingo dago parte hartze saio batzuk, gero plan zuzentzailea garatuko dugu teknikariok, eta azkenik lehentasunek finkatuko die parte hartzetik eta plan zuzentzaile horretatik eratu horrik, ezta? Herritarren parte hartze saio horrek, pentsetan doa jasoko zen duela etxien, edo ez badozue jaso, hemen deko zuez gaur jasotzeko, baina ekitarau bat antolatu dugu urrian 3an hasi eta azaroan 2 bitartien, herritarrek parte hartzeko, eta bertan gure oinarrizetako edo izen da, alik eta herritar edo talde eragile kolektibo ezberdin gehienek parte hartzi, ezta? Nahi badugu danontzako Usurbil bat eraikitzie, garrantzitsue da, ez bakarrik nagusieri edo galdetzi, ezta? Bai, emakumientzako espresuki diseinatutako saioek antolatu dugu, eskolagaz elkarlanien aurren iria edo proiektu jarraiki aurren astea antolatu dugu bebai, beraien ekarpena jaso eta gainera agenda 21 eta mugikortasunan arluen etorkizunien lanien jarraituko da bienak, eta horreitik oso garrantzitsue da parte hartze saio horretara, bai alik eta jende gehien etortzie, holan danontzako egokiz hau izango da herri bat antolatuko dugu, ez? Danon biharra izena kontuen hartute.
behin parte hartze saio horre bukatute, teknikari zen lana izango da, eta lan horretan ingo duguna da, parte hartze prozesu horretatik eratorri dan edo jaso dugun bai diagnostiku eta proposamenak plan integral baten edo plan zuzentzaile baten bolkatzi, ez da? Hor, guk tekniko moduen bai dizpidiek ezarreko duguz, baina batez be, parte hartze prozesu guztizen aurrera eramango da, mugiako garrantzize, bai mugikortasun geldueri, hau da oinezko eta bizikleten erabilera lehen estie, gero eguneroko bizitzie kontuen hartzi, ez da, bai zaintza lanak, umien zein nagusienak, egunero erosketak eiti, askotan hori bigarren mailako gai moduen hartzen dugu, eta benetan garrantzitsu da herri bat berrantolatzen goiezenin guzti hori kontuen hartzi. Eta bai bai segurtasuna, ez da? Ez deko lasetan izen puntu beltzak edo emakumi gazlotute bakarriz, bai irizgarritasuna gazlotute dauena, umien segurtasunagaz. Eta behin ja, bai parte hartze saioek bukatute, plan zuzentzaile teknikoa garatute, lan hau, azken hau bai ingo dugu udaleko teknikari egaz elkarlanien, ikusteko benetan zebeste proiektu dauzen zeinez, ia kompatible dien, baina amaiera prozesuai emango dutza lehentasunek tinkatzeko saio batek, barriro herritarrekin. Honek segaitik nahi dozu esan, ez? Plan zuzentzaile hori egongo dalako gune ezberdinetan antolatute. Osakala, usurbil guztia antolatzen dauen plan bat danok dakigu, udalak ez deko aurrekontu gaitasunik hori hartu eta urte batien hasita amaitu eiteko, ez? Baina guk plan zuzentzaile hori garatzerakoen ingo duguna da gune ezberdinetan antolatu herrize eta gune bakoitza ekonomikoki udalan aurrekontu gaitasunan arabera gauzagarriagoa dan aktuazio txiki zauetan, ez? Orduen, herritarrak eurek izango die, zein aktuazio txiki horretat lehen esten dugun, edo garrantzia, edo urgentzia deukon, markau edo esango dozkuenak, ez? Udala konpromiso hartu da belako, lehentasun horrek edo proposamen horrek aurrera eramango da bezala. Honegaz beste barik amaitzen dugu azalpena eta emango dutzat. Asko saioa, beraz, hau bide bada, hau prozesu bada, ez da txosten batean bukatuko, badakizue txostenak egiten direnean 20-25 urteko aurreikuspenak egin ohi ditugula eta nekez asmatzen dela usurbilezen izango den 20-25 urteko epean. Bai ordea garrantzitsua dela orain markatzea ipar bat eta jakitea markatutako norabide horretan egunez egun aiko gehala hobetzen proposamenak egiten eta etengabeko lanketan. Beraz, hemen egiten den proposamena da, gaur hasi eta etorkizunari begira Usurbileko espazio publikoa nolako izango den diseinatu dezagun denon artean, herri proiektu hori mamitu dezagun denon artean eta urtez urte joango gara neurriak hartzen norabide horretan. Hori esan da, gure aldetik ez dago besterik, baina bai nahiko genukela denon arteko argazki bat